Gaurko agerraldi honen bidez, Durangaldeko Ernaitik azken hilabeteetan eskuartean izan dugun eztabaida egin nahi dugu publiko. Horrela, azken urteetan gure eskualdeak eta herriak bizi izan duten eraldaketa sozioekonomikoa zein gazteon egoera eta bizi baldintzak izan ditugu azterraitzat. Batetik, Durangoren hiritartze prozesu nabarmena bizi dugu. Ustelek giatutako Durango hiri gris bihurtzera bidean doa, makroproiektuek itzututa. EAJ eta PSOEren udal gobernua azken hilabeteetan La Vuelta eta MTV Bizkaia Music Week ekimenak bultzatzen eta finantzatzen murgildu da. Bitartean, herritarren eta herri eragileen eskaerei entzungor eginez. Eta zer esanik ez, tren geltokiko etxe horratzen proiektuarekin. Eta horregaitik gaude gaur hemen, ustelen erregimenari eta hauek ezarri nahi diguten herri ereduari aurre ingo diogula aldarrikatzeko. Esan bezala, eskualdea bera izan da aldaketa sakona jasan dituen eremua. Horren erakusgarri, Durangoren inguruan, bereziki Abadiño eta Iurretan zehar, apurka-apurka eraiki duten merkatalgune erraldoia. Herritarron kontsumo ereduak eraldatuz, komertzio txikien kalterako eta herri bizitza galtzera eramanez. Bereziki, herri txikietan kalte sakonena eraginez. Eta ezin ahaztu, proiektu txikitzaileek behin eta berriz astindu dutela gure eskualdea. Gure mendiak zulatu dituen abiadura handiko trenetik hasi eta gaur-gaurkoz fracking eta autopista elektrikoen proiektu suntsitzaileek mehatxatzen gaituzte. Gazteriari erreparatuz gero, langabezia edo lan prekariak jaun eta jabe. Ezegonkortasuna eta ziurgabetasuna dira gure bizitzetan nagusi, miseria. Eta beste kasu batzuetan ikasketak etengabe luzatu beharrean edo lan praktiketan baldintzak azkarretan eta musutruk lanean. Guzti honek eragin zuzena izanik emantzipatzeko ezintasunean. Milaka etxe dituen eskualdean, 30 urterekin emantzipatzen gara gazteak. Baina askatuta gaude. Ez dago alternatibari, gure almenen gainetik bizi gara, mugitzen ez den belaunaldia edo euskal oasia bezalako esaldiez, guztiz naskatuta, bizi prekarietatera ohitu eta onartu dezagun nahi dute. Ez dugu zertan prekarietatera kondenatzen gaituzten estatu eta eredu ustel hauekiko menpekoak izaten jarraitu. Era duinan lan, ikasi eta bizi nahi dugu, ez irau. Durangalde bizi baten aldeko bideari ekingo diogu. Eguneroko txinaurri lanetik abiatuta eta sinergiak lortzeko xedez. Horretara bidean, gure herrietako gazteekin eta gazte zein herri mugimenduko eragileekin harremana indartzeko asmoz gatoz. Eta jakina, kalean ere egongo gara. Gutxi batzuen zerbitzurako ustelen erregimenak eraiki nahi dituen proiektuen aurrean, zein gazteok egunerokoan eta eremu ezberdinetan bizi dugun prekarietateari erantzunez. Durangaldea maite dugulako, gazteon oraina borrokan da.